2019ko finantza merkatuen emaitzak oso positiboak izan dira. Finantza merkatu guztietan errentagarritasuna positiboa izan da, eta neurri batetan gainera sorpresa zarrapatu gaituzte. Kontutan izanik 2018ko emaitzak hain kaskarrak izan zirela, eta aurreikuspenak ere ez zirela positiboak. Dena den, munduko ekonomiaren bilakara ere ona izan da, positiboa. 2,9ko hazkuntza izan du 19an, 3,6 izan zen 18an. Beraz, moteltze bat eman den arren, atzeraldia erabateki gelditu eta hori berri oso ona izan da merkatuentzat, 19ra begira eta emaitzetan nabarmen gelditu. Eta 2019ko errentagarritasun positibo horien arrazoi nagusienak ondorengoak izango liak. Alde batetik, bai Erreserba Federalak eta baita Europako Banku Zentralak, moneta politika, ekonomiaren hazkuntza laguntzen duten norabidean finkatu dutela. Zentzu horretan, interes tasak 3 aldiz jaitsi ditu Erreserba Federalak eta Europako Banku Zentralak aldiz bonen erosketako programa berriro ere aktibatu du. Horrekin batera, azpimarratu baita ere, Txina eta Estatu Batuen arteko liskar komertzialak baretu direla eta bideratu direla urtearen bigarren zatian, eta horren merkatuetara baita ere lasaitasun mezu bat eta flujo ekonomikoa errazago bideratzeko neurriak jarri dituela. Aipatzeko baita ere, Brexita hainbat urteetan bideratzen joan den prozesua eta 2019an dirudienez itxiera eman zaiola eta gainera ez modu traumatiko batetan, baizik eta akordio baten bitartez. Akordio berri hori, Erresuma Batuak eta Europar Batasunen arteko harreman berriak egituratuko dituen akordioa orain ari da jutzen, baina neurri batean hori ere berri ekonomiko positibo izan da. Azkenik azpimarratuko nuke baita ere, 2019an aldaketa garrantzitsuak eman diela Europako instituzio garrantzitsuenetako arduradun postuetan, eta aldaketa horiek baita ere merkatuak ondo jaso ditu eta neurri batean horrek ere konfiantza mezua bideratu du merkatuetara eta ekonomietara. 2019 urtean, ekonomiak izan zuen bilakaera ezagututa ondoren, nik finantza merkatu bakoitzak izan zuen evoluzioari buruz bizpahiru ideia kontatuko dizkizu. Errenta finkoko merkatuekin hasiko naiz. 2019 urtea, errenta finkoko merkatuentzat oso urte positiboa izan zen. Batez ere, kontuetan hartzen baldin badugu 2018 zein eskaxa izan zen. Ezin dugu ahaztu, 2018 urtean, Europako bono gehienek oso errentagarritasun baxu bat eskaini zituztela, batzutan inkluso negatiboak izatera iritsi arte. Hasierako hilabetetan, azaldu zuten ziurgabetasun hau poliki-poliki gainditzen joan ziren, eta urtea emaitza positiboekin bukatu zuten. Eta hori, adibide hauetan islatzen da. Kreditu indizeen balioa asko igo zen. Eta bestalde, errenta finkoko aktiboen tirra asko jaitsi zen. Eta horrek, errenta finkoko aktiboen balioa asko igo zuen. Ondorioz, aktibo hauek, inbertsio gileentzat oso erakargarri bihurtu ziren. Zer esan dezakedan errenta aldakorreko merkatuei buruz? 2019 urtea errenta finkoko merkatuentzat positiboa izan baldin bazen, are positibagoa izan zela errenta aldakorreko merkatuentzat. Zergatik? Errenta aldakorreko merkatuek azkeneko hamarkadan ekonomiak izan duen ziklo hedakorra baliatzen jakin du. Eta bestalde, hasierako hilabeteetan izandako ziurgabetasun hori gainditzen joan den heinean, burtsa ezberdinetako indizeek eboluzio oso positiboa izatea lortu dute. Adibidez, Estatu Batuetako Standard & Poor's 500 indizeak 29%ko igoera izan zuen. Europan, Eurostoxek 25%koa. Gorabidean zeuden herrialdeen bataz besteko indizeak ere 15%ko igoera izan zuen 2019 urtean. Eta gertutxoago begiratzen baldin badugu, IBEX 35ak halako igoera nabarmena ez izan arren 12%ko irabazi bat lortu zuen, eta ondorioz oso urte eraginkorra izan zela 2019 urtea izan dezake. Dibisaen merkatuari buruz zer? 2019 urtea, dibisentzat urte egonkorra izan zela esan dezakegu. Egia da, ez egonkortasun momentu batzuk egon zirela. Adibidez, Estatu Batuak eta Txinaren arteko gerra komertzialaren ondorio sortutako ez egonkortasuna. Edo Brexitak sortu zuen ezinegona ere, dibisen merkatuan islatu zen.
Datu bat emate aldera, esan dezakeguna da euroak dolarrarekiko 102ko balio galera izan zuela, eta ondorioz dolarretan izendatutako aktiboen erakagargarritasun maila igo egin zela. Bukatzeko, hitz bat aukeratu beharko banu 2009en finantza merkatuen eboluzioa deskribatzeko, positibo hitza aukeratuko nuke, batez ere 2018 urtean nondik gentozen kontutan hartu.